Progrea, eskerrekoa, identitarioa, posmodernoa, wokea, kantzelazioaren kultura. Non nahi entzungo zenituzten hitz guzti hauek, baina guztien artean batez ere bat gaientzea, wokea. Zer eta zertara dator hainbeste garrantzi hartu duen kontzeptu hau. Ze demontre da wokismoa. Goazen terminoaren hastapenetara. Zer da eta nondi dator. Amerikako Estatu Batuetako komunitate arrazializatuetan 30. hamarkadatan sortu zen kontzeptua. Injustizia arrazialen aurrean, alerta egotera deitu. Diskriminazio arrazialen aurrean, alerta mezu bat zen. Esnatu zaitez zapalkuntza arrazialen aurrean. Stay woke. Michael Brownen 2014ko erailketa arrazistaren ondoren, Black Lives Matter mugimenduak popularizatu zuen termino. Ondoren, Me Too mugimenduetan ere popularizatu zen genero, diskriminazio eta zapalkuntzaren aurrean, alerta egotera deitu. Terminoa, ordea 2020an edatu zen batez ere, Donald Trumpek eskerreko politikan sinonimotzat jo zuen. Trumpen bigarren agintaldi honetan, Elon Muskek wokismoa hilda dagoela aldarrikatu berri. Zergatik eman zioten garrantzia terminoari eta zeri egiten dio saski erreferentzia. Joan gaitezen Argentina. Javier Mileik, Davoseko Foro Ekonomikoan, munduko liderren aurrean kultura wokea gogor kritikatuz. Estirpatu beharreko kantzerra da. Epidemia ideologiko da. Zertaz ari zen, mendebaldeko balioak atzeko aurrera jarri dituen diktadura batez. Mileiren ustez, diktadura horretako zutabeak ondokoak dira. Feminismoa, dibertsitatea, inklusioa, inmigrazioa, abortoa, ekologismoa, genero ideologia. Zer dago azken finean diskurso guztionen atzean eta wokismo hitzaren garrantziaren atzean. Diskurtso horren helburua oso sinplea da. Genero, arraza, nazio, kultura, zapalkuntzak gutxietsi, erlatibizatu, ridikulizatu eta ukatzea azken. Emergentzia klimatikoa wokea da. Justizia soziala wokea da. Genero berdintasuna wokea da. Antiarrazakeria wokea da. Gay, trans, lesbiana izatea wokea izatea da. Disneyko azken pelikulan bi emakumeek musukatzea wokea da. Eskubide nazional eta kulturalak aldarrikatzea wokea da. Boteretsuen aurrean borrokatzea. Justizia sozialaren alde borrokatzea. Gutxiengoen eskubidean alde borrokatzea. Wokea baldin bada, biba wokea. Eta biba wokeak.